kaixo, kaixo, kaixo! Gora eta gora eta gora eta gora eta gora Bilbo! Eta gora eta gora eta gora eta gora eta gora eta gora Bilbotarrak! Triste nago. Oso triste. Bai, hemen zuen aurrean humillatu egin naute, eta zuek ez duzu eser nire alde egin. Egin hau zuen maite. Ez. Ez. Seguru? Hori frogatu inbiar duzuea, esan denok, mirri moñoño. Ya, mirri precioso. Mirri for president. Ya, orain bai, alainago, posi. Hauze da tristeziaren kontrako, botikarik onena, zuen maitasuna, aufa alegria! Oi, itzazulo, potxolo, itzazulo. Hori da, hartu txupetea, Horrela. Lagunok, azkenean lokartu da, hain gerutxoa. Aizu ipurterrea da gero nire jo batxoa, 2 ordu kostatu zait matin lokartzea. Beraz orain, ez zaratarik atera, Favorez, iso. Real Bandero lau, gozaitazte, Real Bandero lau, gozaitazte, Real Bandero lau, gozaitazte, Real! Pepillo mesedez! Badakit nagusi, badakit Bizkaian gaudela, baina ni txuri urdina morratua naiz! Bandero lau, gozaitazte, Real Bandero lau, gozaitazte, Real! Jo, Magin, gorri zaude, San Mameseko lehoi bat ematen du. Artaburua, esnatu egin duzu. Ia iso, potxolo, torri nere. Horrela. Ai, ederki ba, berriro ere lokartu zaigu gure matin.
birikak, Matxin. Pabaroti ematen du. Abai! Eta zuk tontorroti, gorde turuta hori beralaxe, Ai, ume gaixua. Ia ban ere, ixo. Ai, horrela, ederki ba, berriro ere lokartu da gure moñoñoa, Ai, ba, orain, denok isilik. Baita euliak ere, Zer esan dizut nik oraintxe bertan, Pepitxo, zer? Euliak isilik egoteko? Ai, mukizu atorrantea, arandik garbituko dizu sudurra, baina desataskadorearekin, etorri honea! Etorri honera! Real! Etorri honera, Pepitxo! Lagunok, adiskideok, publiko adoretsua, gaur ez usteko galanta prestatu dut zuen guztion bizitzak alaitzeko. Opari bat, jupi! Non dago oparia, non dago oparia, Oparia, non dago? Ez, mirri eta txiribiton, ez da opari material bat. Baizik eta espirituari bizipoza ematen dion hoietakoa. Saxofoi emanaldi eskainiko dizuet. Musika goxo eta estia. Mirri eta txiribiton! Bizipoza esan dizuet eta ez logurea, Txirri, mesedez, txirri espio. Ire emanaldia sufritu baino lehenago, inspezio teknikoa inbiartzioagu, ire saxofoiari. Listo! Hasi nahi duenean. Ez dakit zer egin diozuen, baina honek ez du funtzionatzen. Perfecto! Orain segurtasun neurri guztiak betetzen ditik. Diosak berriro, Sam! Akabo. Kitxo. Bukatu da. Emanaldia amaitu da. Txirri, munduko errekor guztiak hautsi dituk. Historiako emanaldirik laburrena izan du. Tira, eta ez gaitezten lehenbailen kantuan, bestela Bilbon bakarrik ez, Hendaian ere barra egingo zigutek aurpegira eta! Hendaian nintzen, gaur berriz Parisen. Atzo
Atzoen daian nintzen gaur berriz Parisen. Traka, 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 tren, traka, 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 tren, ari naiz ibiltzen. Atzo Pasaian nintzen, gaur berriz Londresen. Atzo Pasaian nintzen gaur berriz Londresen. Txapla, txapla, txalupan, txapla, txapla, txalupan, ari naiz ibiltzen. Atzo Gasteizen nintzen, gaur berriz Berlinen. Atzo Gasteizen nintzen gaur berriz Berlinen. Egan, egan, egazkin, egan, egan, egazkin, ari naiz ibiltzen. Atzo Bermeon nintzen, gaur berriz Soiluben. Atzo Bermeon nintzen gaur berriz Soiluben. Zinizanga txirrindan, zinizanga txirrindan, ari naiz ibiltzen. Atzo Gorbean nintzen, gaur berriz Uzturren. Atzo Gorbean nintzen gaur berriz Uzturren. Japa, japa, japa oinez, japa, japa, japa oinez, ari naiz ibiltzen.
badakizue zer den gaur egungo sorgin modernoi gustatzen zaiguna? Batukada, bai, tamborrak eta timbalak. Adi denok, zarata eta burrunda, animaliak dumba-dumba! Oi. Konjuroak huts egin dit. Sorginen liburuan begiratu beharko dut. Maravillosoaren txanda. Ederki bi lehiakideen izena ezagutzeko irrikitan gaude, beraz. Bai. Dandanak bota. Jara, kolorez betea gure Hori otarra. da, ondo naztuko ditugu. Eta trampa eta magiari gabe, bi lehiakide aterako ditugu. Lehenengo gorria. Ia ba, lehiakide gorriaren izena, isiltasuna mesedez. Naia Garrido! Bueno. Naia, Arratsaldeon. Hola. Zenbat urte dituzu, Naia? Lau. Oso ondo. Eta jolasean zer egin nahi duzu? Txirrinda irabazi ala raketa? Raketa nahi dugu duzu? Bueno, hori geroago ikusiko dugu momentuz txaloak Naiarentzako. Oso ondo. Ikustagun gure bigarren partaidea, lehenbizikoaren parekoa den, hain kuriosoa, ikustagun Arrate Jaka! Ara, ginez. Kaixo Arrate guapa, Arratsaldeon. Zenbat urte dituzu? 5. 5? Ara, eta nondik zatoz? Deustotik, ara, deusto arbat, primera. Osongi, eta orain goxoki askoren bilagoaz, eta behar asitzuliko geha. Gero arte lagunok, aio! Agur, goze. Maiteok, gaur hemen esklusiban eta zuzenean olerki errezitaldi mundiala eskaini behar dizuegu trikitraka trikitronen! Ni hasiko nauke? Nirri lehenen. Bolio, ibeti bezala asken putz, askena, ipurdigizena. Ixo. Partertzaileen ordena hauxe izango da. Lehena, txirri lerdena. Bigarrena, txiribiton potolorena. Eta hirugarrena eta azkena, mirri kaskajorena. Ados? Tira. Nire olerkiak horrela dio. Hau da anabasa, esan zuen kalabazak. Txirri! Zer! Noiz tokatzen zein edi? Irrikitan bainago, olerkia esateko. Mirri, gogoratu egingo diat ordena. Ara, ni lehen da bizi, ondoren txiribiton eta I ondoren. Ulertu alduk? Bai! Ia ba. Bai, txiri, eskerrik asko txiri. Hau da nabasa, esan zuen kalabaza. Txirri! Zer! Era, nola esan duk?
ire ostean ni eta gero txiribiton, ez da? Orain ulertu dia, Babolio. Ire ostean ura eta gero i. Begira, Mirri eta Txiribiton, azkeneko aldiz esango dizuet, Ni hasiko naiz, Txiribiton joango da ondoren, eta I joango aiz ondoren, Eta kitxo, onera dio nire olerkiak, mil esker Txiribiton. Hau da nabasa esan zuen. Txirri! Txirri, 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 txirri! Horrano pola, nik ezin dut gehiago, ara nik dimititu egiten dut. Txiribiton, ire txanda da, egintzak ire errezitaldia eta kitxo. Mok! Hori alda dena, melontzio! Turutakada triste bat! Minimalista. Orain nire txanda da, ez da? Nire txanda da, Orain nik izango diat olerkia, Botazak behingo zire olerki purtzilori, demonio! Tira, Mirri, gaurko dugu duk, Zer, Mirri, noiz esan behar duk ire olerki marabilloso hori, Botazak? Impiusiblea. Astu egin zait. Ai, astu zait. Ai, astu zait. Ze buru txarra dudan dena asten zait. Ai, astu zait. Ai, astu zait. Ze buru txarra dudan dena asten zait. Ai, ero itxait, ai, ero itxait, ai, zebaldarra naizen dena erortzen zait. Ai, erori zait, ai, erori zait, ai, zebaldarra naizen dena erortzen zait. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, segindu zait, ai, segindu zait, ai, zenarratxan naizen dena segintzen zait. Ai, zikindu zait, ai, zikindu zait, ai, zenarratxa naizen dena zikintzen zait. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. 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 Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. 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 Lagunok lehiaketa! Gure lehiaketa guztiala! Tira, opariak, banatzeko irrikitan gabe, baina horretarako lehiaketa antolatu behar dugu. Eta horretarako hementxe dauzkagu gure gaurko bi neska poxpolinak. Lehenengoak Naia Garrido izena du, 4 urte dauzka, Pilar Ikastorara dijoa, eta berari gehien gustatzen zaion platerra, bere amak egiten duen makarroiak angulekin da.
Toma. Eta momentuz raketa bat irabaztea datorrela esan digu, beraz hori geroxeago ikusiko dugu. Ederra, Momentuz platera. txaloa beretzako. Oso ondo! Eta hemen ikusten duzuen neska politza ederronek, Arrate Jaka du izena, 5 urte ditu eta esan digun bezala Deustotik dator. Etxean jolaste ikaragarri gustoko omen du. Haundia denean andereño izan nahi du, oporrak Ermuan, Donostian eta Lekitxon pasatzen ditu, eta bai, ama eta gelako lagunak agurtu nahi ditu, beraz, txalo hau beretza! Zenbat opor! Ederki, eta orain norbait falta zaigu, Pepillo? Orain falta zegun gauza bakarra, gure tren supersoniko da, Felipe! Noski, Felipe falta zaigu! Oso ondo. Iaba pixkanak etortzen dan, iristen ari da, eta guk lehiaketari ekingo diogu. Bueno, garbi-garbien, aia, hori da zure lekua. Hortikan mugitzen balin batzea ez dizut punturik ontzat emango, bai? Beraz, hor geldik, 12 goxoki dituzu, eta tximiniatik sartu behar dira banaka-banaka, bai? Ba, 1, 2 eta 3, bota! Venga, Naia! Ai! Animo, Naia! Iaba! Aupa! Iaba, hau, Naia! Ia punteria hori, Tximiniara! Aupa, Ui! Naia! Naia, onera, Oi, sasoia! Iepa! Ez dut Venga! ezarekizia! Iaba, hau! Aupa! Iepa! Aupa, Naia! Iaba! Onea, Venga, Naia! Iepa! Apote, Iaba! oso ondo! Aupa, Naia, Iaba, Orain konta? Venga! Ai! Ia, gertu zabiltza ba, Naia? Iaba? Bueno! Iepa! Hau ez, Iaba, hau, Venga, Naia! Iepa! Aupa! Ai, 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 ai! Tira, 3 aukera gelitzen zaizkio Naiari. Venga! Bota! Iepa! Duen hau txegabe, Aupa, Naia! Iaba, hau, Naia! Segi! Animo! Ai, ai, Iepa! ai, ai, ai! Eta azken Azkena! aukera! Ai! Aupa, Naia! Tira, Naia, saiatu zara, baina ez dezu batere sartu. Noski zaila data, Hombre. Telebizatik errexago ematen du, baina hementxe Venga, jarri bargea. Arrate, Iaba, zuzekiazu, ederki barrate, etorrenekin. badakizu zeintzu dian arauak, ezta? Ez muitu hortikan eta tximiniatikan sartu, bai? 1, 2 eta 3, animo! Venga! Oso Iepa! ondo, Hau Arrate! parrate! Ai! Iaba, gertu zabiltza? Ai! Venga, Hau Arrate! parrate, Iaba! Aupa! Ui! Segi horrela! Gustu, Ai! Ai! Animo! Bat! Primeran! Hau parrate! Ai! Iaba, hurrengoa! Hau parrate! Ui! Ai! Animo! Venga, Arrate! Bikain aize Arrate lasai, Primera! Venga! Pesutas kauitu darra! Ui! Ai! Ermuara hori kasi! Bi! Oso ongi! Ope! Primera! Ondo! Oso ondo! Biak eta Venga! bukatu da! Bueno! Eta haz guk puntuak finala, atari, haz gainbegiratu txiki bat finala. emango diogu. Naiak ez du bat ere sartu, baina tira, Oso saiatu da eta txigo. ondo egin du. Oso Eta Arrateu ondo. berriz barkatu, 2 sartu ditu, beraz gure gaurko irabazlea. Arrateu, Arrate! txaloa beretzako! Gure txapeldun handia! Ja, hementxe ditugu opariak! Ederki ba, Naiaren gogoa edo desioa bete da berak raketa nahi zuen, eta etxera raketa eramango du. Txaloa beretzako! Oso ondo! Eta Arrate Jaka gure txapeldun ikaragarria denez, 2 goxokin sartu dituelako, bizikleta dotoro eramango du etxera, eta zuen txalo zaparra dau! Ederki! Zorionak! Ondo pasatzea goaz opariekin, gero arte lagunok, aio! Agur! Guazen! Aupatxo batrina! Itzuri da! Zergina! Arre! Kanpora! Akelarre! Grasiana egoskorrak! Ez du etxiko geltoki txusi honetan! Batuka da galanta sortu arte! Ez hoxe! Ona hemen! Batuka da sortzeko konjuro berria! Adi! Danborrak eta borronda! Animaliak txunda! Xagu xarruz dela! Ale! Orain
Kaixo, Lilinuit! Gizonduta ikusten zaitut, Gizonduta eta gizenduta. Lehen polita guazinen, pitxurri! Ara neska, orain ia txiribitonduta ikusten zaitut. Badakizue, zenolako pakidermopuska den gure txiribiton, ez? Zakarra, baldarra, narratza. Basurde potoloa! Dinosaurio antropomorfoa! Hipopotamo likoidala! Kontxo, txiribiton! Kontxo, ze guapo etorri aizen, motel. Orain txinari gintuan publikoarekin komentatzen, benetan oso dotorea goela, Jorixe, aurpegi moñoñoa, ipurdi preziosoa, eta sekulako gorputza! Gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Zertan gara berdinak, Zertan diferente, zertan gara berdinak, zertan diferente. Neskak eta mutilak beltz izan nahi zuri, biluzik jarri ezkero guztiak urduri. urduri. Gorputza dugu kapi, eta motore fin, pozik bizi gaitezen, daukagunarekin. Desberdin, gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Gorputza, gure gorputza, neska mutilen arteko aurkikuntza. Neska mutilen arteko aurkikuntza. Honetan azalduko, ez hoxe, Adi denok. Oraingoan brai, engrazi, sekulako batukada hasi!
On that red light, walk the streets for money. You don't care if it's wrong or if it is right. Roxanne, you don't have to wear that dress tonight. Roxanne, you don't have to sell your body to the night. His eyes upon your face, his hand upon your hand, his lips caress your skin. It's more than I can stand. Me dejaste en un tango. El alma se me fue el corazón. Ya no tengo ganas de vivir, porque no te puedo convencer que no te vendas, Roxanne. Enpresari bihurtu naiz. Aseguruekin aberastu egingo naiz. Urtean 1.000.000 bat irabaziko dut, beraz, 3 urtetan 3 euro. Orain, txotxolo arriskutsu batzuk agertzea, besterik ez zait falta.
Educación y descanso edo, Ez, osakidetza. Pozik ikuste hau, Mirri, pozik ikuste hau. Bai, bizitza asegurua egin diat Txirrizpio. Esa oso pozik naok, seguru, seguru. Txiribiton, potolon! Txiribiton, pamparron! Ospa hemendik, kriminal arriskutsua. Ale. Ni futin pixka bat egitera niak, Mirri, sasoi betean nagoela erakusteko. Yupi, Graciana! Mirri eta Graciana, aseguru etxea, erdibana. Txirri, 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 txirri. Nekatu egin hauk, futin egiterekin, Mirri. Bihotzekoak emango dik, Asegurua egin beharko uke. Ez motelez. Atxeden pixka bat hartuko diat, eta segituan pasako zeidak beteka da. Esan diat, Txirri, bizitza oso arriskutsua du. Bai, akaso arrazoia daukat, pentsatu egingo dut. Ai. Txirri mozoloa, puntuan daukagu. Baina orain, Txiribiton komentzitu behar dugu. Aldez aurretik, komisioan negoziatuko aldugu. Ia, konforme, zu komisarioa izango zara. Ta ni, empresario aberatza. Segi lanera, har! Mirri eta Graciana! Aseguru etxe erdibana! Txiribiton! Txiribiton! ¡Ánimo! ¡Botolón! ¡Seri lasai! Fede gutxiko gizona. Etzakiat ohartu baitzen, baina oilasko ederra egosi diat iretzat. Txibiton, jaten jarraitu baino lehenago,
aseguru egin beharko uke, Bai, estanda egin dezakek, edo agian enpatxo hartu. Txiribiton ere arrisku bizian dago. Bai, baina oraindik ez du inork sinatu kontratua. Beste gauza bat, portzentaiak ere negoziatu beharko ditugu, Irabazien erdia zuretzat, eta beste erdia niretzat. Erdi bana, ni pentsat. Gehienez, 150 bakoitzarentzat. Ar! Mirrieta Graziana, seguru etxea erdibana! Mirri, Txiribitonek eta biok aseguru bana egin nahi diagu. Ederki, aseguratuta egoteko asegurua egiten da, eta oso seguru egongo zarte. Seguru? Seguru, aseguratu egiten dizuet. Tira. Txiribiton, ez kezkatu. Kontratu egitearen trukean, etxeak patinete bana erregalatzen dizue, eta poliza garestia sinatzen duzue, gainera, kafetera melita bana. Aizak eta hauek seguruak aldira? Aseguratuta badaude behintzat. Ea, ba? Gogoratu, tratua egin dugula, 150 bakoitzarentzat. Ni pentsat, 150 bakoitzarentzat, ez. Gehienez, erdi bana. Ni nire partea nahi dut. Ederki, tori parte meteorologikoa. Artikutzako partean euria barra. Ta sondika inguruan, frumoiak eta tximistak. Ai, Mirri, ai, benetan arriskutsua du bizi modu hau, ez da? Ai, Mirri. Bai, seguru bizitzeko derrigorrezkoa duk, asegurua eurtzea. Eta zuek biok aseguratuta zaudete, ez da? Noski, Mirri eta Graziana, aseguretxea erdibana. Orduan ipurdiko derra jasoko dituzue zue biok, Txiribiton? Seguru! Ai, apa!
Nagusi. Eta gure gaurko artista paregabekin. Nagusi. Eta nola ez, dantzarien txiribuelta eroekin. Nagusi. Zer? Berandu da. Berriketan jarraitzen baduzu, Pelipek bakarri arrankatu eta ospa egingo du. Ederki, orduan diskurtso laburra egingo du, bai? A, G, U eta R. Agur! Trulalai, alza Felipe, trulalai, trulalai, alza Felipe, trulalai, alza Felipe, trulalai. Eta giro, sopas en caldero, crían hijos gordos como mocordos. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Aza olio, gozoa harto beroagaz jateko. Aza olio, gozoa harto beroagaz jateko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Aita periko, seme joaniko, zer daukagu afaltzeko. Aza olio, gozoa harto beroagaz jateko. Aza olio, gozoa harto beroagaz jateko. Alza Felipe, trulalai, alza Felipe, trulalai, alza Felipe, trulalai, alza Felipe, trulalai.